euskaldunak munduan Torrevieja Aintzira Rosan gaude. Ara, emakume bat hurbiluko garaia da zer dioen. Kaixo, galdera batzuk egin aldizuzu? Bai, baina lehenengo nortzuk zarete zuen? Ni Ainhoa naiz eta nire laguna Idorekin etorri naiz. Guk Ortuiatik etorri gara. Eta euskalduna munduan telesaila grabatzen ari gara. Horko kartelan irakurri dugu Torrevieja Aintzira Rosan gaudela. Baina zehazki baldakigu non dagoen kokatuta? Torrevieja Alicanten dago. Alicante Espainiako hiri bat da. Valentzian kokatuta dagoena zehazki. Temperatura oso beroa da. Udaberriak eta udazkenak lehorrak eta beroak dira. Neguak ordea ez dira beroak, euritzuak baizik. Oso leku polita duzuen, Betiranik egon daudela, izakiok ez dugurrelak kalterik egiten, ez? Ba, egia zateko ez askorik. Aintzira Rosa oso babestuta dago eta ia ez duten etxebizitzarik eraikitzen alegian. Pertsonen eragin negatiboa beste ekosistema batzuetan baino txikiagoak da. Turismo jasangarritasuneran bideratutako turismoa orientatu nahi dute. Ekoturismo proposamen gehiago ari dira egiten. Ala, ze paisai polita ikusi dezakegu hemen, ezta? Eta zenbat landare gainera, zenolako landareak daude? Hemen landare pila bat aurkitu ditzazkegu. Aintzira Rosan dauden landareak, orkidea, pinudea eta eukaliptoa dira gehien bat. Oso interesgarria eta ikusgarria benetan. Hemen bizitzea gustatuko litzaidake. Ara, flamenko bat! Bai, noski Torreviejako Aintzira Rosan flamenkoak daude eta horrez gain egarte espezie asko bizi dira. Uala, eta zer garak diren gainera, zer jasten duten jakitea gustatuko litzaidake. Enteratu modutik lasai, flamenkoek krustazioak jaten dituzte. Krustazioak itxasbelarrak alobakteriak. Eta azken hauek, flamenkoek botatzen dituzten kaka horrela gatea osatu. Oala, eta paisaiari buruz zerbait badakizu? Nola ez dut jakingo ba, aintzira honetan arrokak, lupetxa, ura eta area eta erdian kanal bat aurkitu dezakegu. Eta zer da kanala edo dena delako hori? Kanala Aintzira Rosa eta itsasoa elkartzen diren lekua da. Orain badakit zer den. Mil esker eman diguzun informazio guztiaren gaitik. Asko ikasi dugu zuei esker. Ordua da eta joan beharra daukagu. Agur, egun ona izan. Agur, eskerrik asko, espero dugu gustatu izana. Agur, egun ona izan. Kaixo, gaur, Callejeros Viajeros, euskaldunok munduan, telesailan Karibe itsasora etorri gara. Karibe itsasoa munduan dagoen itsasat handienetako bat da. Ere, Karibe itsasoa Mar de las Antillas beste izen honekin ezaguna da ere. 25 herrialde hauekin mugatzen du. Bestetik 13 hauek dira Antilletako herrialdeak. Kuba, Haití, República Dominicana, Jamaica, Bahamas, Barbados eta Abar. Aizu begira, 3 hawaianak, guazen hurbilitzera eta galdetzera zer dakite. Aizu mesedez, esango aldidazu non gaude momentu honetan zehazki, hau da, gure kokapena? Noski baietz, ni hemengoa naiz, behitu Karibe itsasoa kanalearen eta Amerikaren mendebaldean kokatuta dago. Baina, gauzatu bat, ez duzu berarik horrelako arropekin? Egia esateko, bai, hemen ber handia egiten du, eta ez dugun espero. Ortuellan orain 5,11 arteko temperatura ditugu. Agur. Esango aldidazu zer nolako klima duzuen Karibe itsasoan? Noski baiet, Karibe itsasoko uraren temperatura 21 eta 21 gradu bitartekoa da. Bera kokapena dela eta. Hala ere, uretan ditugu ekaitzen batez besteko ekaitzak bederatzi izaten dira. Ekinean hasi eta abenduan bukatzen direkin. Batzuk gainera urakan bihur daiteke daukaten indarragatik. Bai arriskutsu.
irizpideetan agertzen diren horietakoa. Noski baietz, ni hemengoa naiz eta askotan ikusten ditugun kazetariak eta argazkiak biak zuek bezalakoak etortzen direnak argazkiak egitera. Bebai, hiru motatako solairu daude esan genezake. Bat ikusten dena, beste bat kirikoro ikusten dena eta azken bat ez denez zer ikusten. Paisaiari dagokionez, ura kolore askotakoa izaten da. Turkesa, urdina, berdea, berde argia, berde iluna, urdina eta gardena. Ere karealizko lurra dugu eta arezko nartza bebai, eta koralarezitzea ere. Honek animaliak esnatzeko balio du, kalteak ekiditeko eta olatuak horren kontra jotzeko. Kaixo surfistak, hemengo jendearekin hitz egiten egon gara, baina ziur zuez aldo zuela kontatu nolako flora duzuen hemengo inguruetan. Noski baiet, gure lehorreko landareak eta urretako landareak harreman oso berezia dute eta orduan modu berezi batean elikatzen dira. Arrain bat landarearen gainetik pasatzen denean eta kokapeten duenean arearen gainetalean geratzen da eta urtzen da. Ondoren landare sustraekin zurgatzen du eta orduan elikatzen da. Eta landare horien izenak zeintzuk dira? Oso izen arraroa dituzte. Azetaguria, ambuloantzek, pseudopterogorgia bepinata eta abar. Barkatu, esan aldidazu landareak nolako portaera duten? Noski baiet, landareen fotosintesia berdina da. Ura eta gatz mineralak lurretik zurgatzen dute. Hostoetatik eguzkiaren argia hartzen du. Eta azkenean oxigenoa botatzen du. Ura azpian dagoen landare bat fotosintesia egiten du belarraren azpian eguzkiaren argia hartzen du. Ziur nago, zuek surflariak izan da, itsas barruan mota askotako animaliak ikusi dituzuela. Ez? Bai ala, da, arrazoiak behar duzuen. Hemengoa nahi. Eta Karibe itsasoan urteak eta urteak eman ditu egiten eta itsasoko animaliak nire lagunak dira. Itsas koralak, itsas belarrak, marrazoak, izurreak, lordokak, marrakak, lehoiarrainak eta bat joan gaitezke gero urpekaritzak egitera nahi bat zuen. Ondo da, baina jan horretik nola lortzen duzue ekosistema hau hain kaltetua ez izatea? Turismo asko duzue, ez? Ez eta hori kaltegarri izan ekosistemarentzat? Hori, Sofia, ni badakit. Hona etorri baino lehen informatu nintzen, turistak egiten duen kalteetan. Itsas kutsadura da, plastikoen produzioa oso handia da eta toneladak heltzen dira zuen itsasoetara. Unagarria bada, hala da. Gainera kalte horiek itsasoko elite kaltean eragina daukate. Bai, pentsa ezazu marratxoak izurdeak jaten du. Izurdeak arrain txikiak jaten du. Hauek itsas belarrak eroten la zona jaten dute. Eta behin hiltzen zirenean, deskonposatzaileekin laguntzekin landare kanaria bihurtzen
sortzen dira. Horregatik eta hemen esaten den bezala, si los árboles son el pulmón del mundo, los océanos son el corazón de nuestro planeta. Eta horrekin amaitu dugu, callejeros viajeros, euskaldunok munduan, Karibe itsasoa! Gaur, euskalduna munduan, behin trioianean gaude. Orain, nire laguntailea, galdera batzuk montako dizkie, aurkitu ditugun pertsona batzuei. Egunon, zuek Australian bizi zarete. Ni ez hemen bizi, baina urteroko bezain betatzen naiz. Zentzirenean liluratzen nau. Bai, nire nuen eta numeroturako sekretu guztiak ezagutzen ditu. Orain dela marute ikusten duzuen paisaia, asko politagoa zen. Zoritzarrez, bikakio kaltabia egun dugunez animaliak, itzen ari geratako sistemak zintzitzen dira. Kontatu aldidazu non dagoen Troiana kokatuta? Noski baiet, nahi Troiana Australiako paretiatan kokatuta dago, Australia sanean. Zelako paisaiz polita, zer nolako gauzak ikusi ahal ditugu hemen? Behin Troiana oso zaharra da, hemen arrokak, arkaitzak, ur jauzia, luzorua, ibaiak, mendiak, hondarra eta bar aurkitu ahal ditugu. Zenbat dakizu, Maria? Aizu, kontatu aldidazu nolazten diren landarea? Bai, landarea sustraetatik ura eta gas mineralak hartzen dute. Gero, eguzkiari esker airetik landareak karbono dioxidoa hartzen dute. Gero, oxigenoa botatzen dute eta oxigeno hori guk erabiltzen dugu bizitzeko. Orain, mendira etorri gara eta Hugo deitutako abenturazale batekin topo egin dugu. 3 egun daramatzat Oianan, zazpi Oianan. Animalien arteko jan harremana ikusi dut. Munduko beste lekutan ikusi ez ditudanak. Eta nire kamerarekin grabatu egin ditut. Atzo kamera grabatzen utzi nuen. Eta arranoak tximinoa jaten, tximinoak mantiz jaten. Eta mantizek polilla jaten grabatu duen. Polillak landareko nektar jaten dute. Guztiak hiltzen direnean, deskonposatzailean bihurtzen dira. Eta horrela jan harremana izten da. Zer nolako temperatura egiten du hemen? 24 gradu baino gehiago egiten du eta klima oso hezea da. Eskerrik asko saltzagatik. Orain, Cristian deitutako abeltzain bat entrevistatuko dugu. Kaixo, Cristian, nolako polizia kontatu dut? Bai, nire granja handia eta oso polizia etorri zaitezte ezagutzera animalek eta landarteak ikusiko ditugu. Primera, dakizun guztia jakin nahi dugu. Leitu, hemen horriko egin ikusi nahi duzuen. Kangurua, azeria, ringoa, iguana, tximinoina, grajaren barruan dituzu. Programa amaitu dugu, eskerrik asko eta agur! Callejeros viajeros, euskaldunak munduan estatu batuetako basamortu markostuen gaude. Baina zoritzarrez gure erabaketa ekipoa galduak duinak, gure armaletak guztiekin batera. Eta maparik ez daukagu, eta gainera basamortu herriak gaude, bakarrik. Egon lasaio, ziur topatzen dugula hemen horbait. La. Eso, zergatik zaudeten dituzte? Zoritzarrez gure erabaketa ekipoa eta gure maletak galduak dira. Gainera hemendik hurbil joaterik ez dago. Lasai dago, nahi badazue etorri zera gaua pasatzera. Mila esker guk Ortuellatik etorri gara, eta ez dugu zer ezagutzen. Zu hemen gozarrenez, aldu zazaldu konkretu kiren gaude? Nola etxu zara?
Ni marenen naiz, eta ez asko daramat hemen bizitzen. Basamortu hau, Puso hiriaren ondoan dago. Puso, Arizonan dago. Arizona, estatu batuetan dago. Eta estatu batuak Ipar Amerikan daude. Aizu Manuel, zenbait egin polita dituzue. Bai, zenari honetan zen bazara, ematen du pertsona bat etorridea eta mandostu dela. Baina, miraria berdidu hori ere paisai hori, argia pulpizko bat eratik sortu da. Gainera, erraukak ematen dio basamortuari kolorea. Natura, magikoa da. Hau beroa. Beroari argitzen du. Bai, hemen temperaturak oso altuak dira, 40 gradu egiten dela. Eta gauean oso gradutara heldu daitezke. Otras handiko temperaturak ditu. Nolako landaren polita daukazu? Bai, horregaitik erosi nuen. Ze landare mota da? Landare hau juka da. Non erosi duzu? Endian dagoen denda barian erosi dut. Berandu da. Bai, guazen nire etxera. Zerako etxe polita. Bai, gozatxo bat nire ere juka bat izatea gustatuko litzateke. Lasai joan, etxean bat baino gehiago dut Jon eta Adriana. Espero dut ordoia erauetatzen garenea, gure laulaketa ekipo eta gure manetak aurkitzea. Lasai egon. Segurazki, ordoiara itzen zaretenean aurkitzen duzuela, ala ere mobilarekin gauza asko nabarizuela. Lasai egon, segurazki aurkitzen duzuela. Zerbait entzun dut. Ziur hori animaliak dira. Altera nahi duzu ikusteko? Bai, ikusi nahi ditugu! Kontu zugeekin. Zelako gana harremana dago? Landareek sustraietan nutrientzia asko dituzte. Eta zizarean etortzen da eta nutrientzia horiek jaten ditu. Ondoren, lagua etortzen da eta zizarea jaten du. Gero, zugea arratoia jaten du. Gero, arranoa zerutik etortzen da eta zugea jaten du. Azkenengoz, arranoa hiltzen den landaren zurrutatzaile prozesu honetan beste landarentzat janaria bihurtzen dugu. Bai konplexua, Baina nola elikatzen dira landareak? Landare batzuk hartzen mineralak eta ora gordetzen dute. Besteak lo egiten dute euria egiten. Azkenak, bakarrik izirik daude euria egiten duen. Landare hori ez da hazten. Landare hori ez da hazten. Ur nahikoa ez duelako eta argia jasotzen ez duela. Baina nola izorratzen dugu basamortua? Basamortua izorratzen dugu hegazkinen nire herria gaitik. Joan nahi duzu ikusteko? Bale, guaz ikustera. Zenbat apurtuta hegazkina daude? Bai, jonakoak eta bertan pilatzen dituzte apurtuta dauden hegazkin guztiak. Ara, hau ordoian ez da pasatxe? Honekin nahikoa da